argi dago manifestazioa ez zitzaiela ongi atera, baina kontuan izan behar dugu estatutik eta Europatik badatorrela involuzio demokratiko bat eta hori ez dugula gutxietsi behar. Baina gu hemen Nafarroan badakigu aldaketaren martxan gaudela, badakigu aldaketan sakondu behar dugula horri aurre egiteko, kontentzio lana egiteko eta gure ibilbide propioa dugula eta orduan ikusten dugu hor daudela ultraeskuindarrak egoski eta beraien diskurtsoa zabalduko dutela eta saiatuko dela zabaltzen, baina guk hemen baditugu gure tresnak, badugu gure aldaketa eta baditugu gure kontentzio lanak egiteko motiboak eta moduak. Bueno, naiz eta azkenengo manifestazioan haiek nahi zuten, baino jende gutxiago bildu, desente jende gutxiago bildu, eta pentsa dezakegu haientzat dezepzioa eta pintxatzoa izan zela. Naiz eta, zorionez egoera horretan egon Madrilgo manifestazioan, kezkaz ikusten dute ultraeskuindarren egoera, oso harrotuta daude, oso mezu gogorrak eta erasokorrak bidaltzen ari dira etengabe, gezurretan oinarritutakoak handi batean, eta kezkaz ikusten dute egoera hau eta haien jarrerak. Argi dago UPN-ek ez duela eskaintza politikorik Nafarrentzat eta Nafarroarentzat. Eta oso galduta dabiltzala hor boto eskuindarrak eskuratu nahian. Erabat galduta azken finean ezin dugu ahaztu UPN sortu zela abertzaletasunari, euskal abertzaletasunari hain zuzen aurre egiteko eta gaur egun ezin dugu edo ezin gara harritu ikusten baldin baditugu Espainiaren batasunaren aldeko manifestazio batean. Ze iruditzen zaigu ez daukatela eskaintza politikorik, ez dutela ezer esaterik Nafar jendeari, ez dutela hori ezer egiterik eta orduan oso galduta daudela eta erabat desesperaturik boto eskuindarren bila. Penagarria, egia esan da. Manifestatzea, haiek esaten dute Espainiako batasunaren alde, eskubide osoa dauka edo nork, Espainiako edo nongo batasunaren alde manifestatzeko, baina hori egitea ultraeskuindarrekin, Nafarroako autogobernua murriztu edo kendu nahi dutenekin eta giza eskubideak desde luego errespetatzen ez dituzten alderdiekin oso penagarria iruditzen zait. Hor ikusten dudana benetan irtenbide seriorik planteatzeko asmorik eta gaitasunik ez duela iruditzen zait. Elkarrizketaren alde daudela, esaten dute edo PSOEk esaten duela elkarrizketaren alde dagoela, baina gero ikusten dugu benetako elkarrizketaren alde ez daudela. Azken finean dena planteatzen dute marko konstituzionalaren barruan eta Espainiaren batasunaren barruan. Eta hor ikusten da ez dagoela intentziorik benetako irtenbidea emateko. Orduan, azken ezin dugu ahaztu, PSOEk esan zinean, 155. Babestu zutela eta horren alde egon zirela. Orduan guk ikusten dugu ez dagoela asmorik, ez dagoela irtenbide politiko, behin betiko irtenbide politikoa aurkitzeko, planteatzeko eta bide horretatik jarraituko dutela, hori da irakoketa politikoa. Ahul ikusten dut, Sánchezen posizioa ahul da, eta ez da gai izaten ari honi buelta emateko, ez? Ahuldade posizio horretatik abiatuta, elkarrizketaren bitartez eta ezberdinen arteko akordioen bitartez, igual indartu atera alko litzateke, ez? Baina momentu honetan ez da gai izaten ari honi buelta emateko eta gehiengo zabalak eta anitzak lortzeko. Beraz, ahuldade handia ikusten diot. Aldi berean, PSOE edo PSN-ek hemen
kezka adieraztea manifestazio hauek gertatzen ari direlako bitxia egiten zait, haiek hemen Nafarroan etengabe eskuinarekin halako argudio antzekoak erabiliz Nafarroako gobernuaren kontra etengabe manifestazioak antolatzen ari denean, ez? Begira, gaurko ekarri dut foru berriarena, dakizuen bezala martxan dago foru berriaren aldaketa, eta azken hamarkadetan ez da aldaketarik hemen egin foru berriaren inguruan, eta ikuste dugu oso garrantzitsua dela azken finean eguneratzea gaur egungo egoerara eta gaur egungo herritarren egoerara. Martxan dago, tramitazioa hasi da, eta orduan gure ustez gure aldaketaren barruan gertatuko den eta hemen gutxira ikusiko dugun oso gai garrantzitsua da foru berriarena. Orduan ikuste ekarri behar genuela ona eta guztiok txalotu behar dugula iniziatiba hau eta hemendik gutxira ikusiko dugun errealitate hau. Gaur, otsailaren 12an hasiko da Prusés izeneko epaiketa, eta hemendik kezkaz ikusten dugu epaiketa honen hasiera. Simbolizatzen dituelako gauza asko, baina besteak beste nola estatuko hainbat lekutatik nola nahiago duten bide poliziala, bide judiziala jarraitu beste bide politiko batzuk beharrean, jarraitu baino. Eta, kezkaz ikusten dugu hau, gure irudikoz negoziazio eta elkarrizketaren bitartez politikoen artean eta jendarte zibilarekin kontatuz noski konpondu beharko litzatekelako gai hau eta ez bakarrik errepresioaren bidez edo legearen bidez legea oso modu zorrotzez eta murriztuz interpretatuz.